Iñigo Urkullu buruzagi jeltzaleak aitortu du gaia kudeatzen oso zaila dela eta demagogiarako bidea eman dezakeela. Ez du uste Madrilek hartutako neurriak nahikoa direnik, baina esan du alde baikorretik ikusi nahi dituela. Begira dezagun aurrerantz eta begira dezagun legea asmo bat aurkeztu egingo duela Espainiako gobernua gorte nagusietan eta beraz eztabaidarako aukera izango dugula. Askoz ere kritikoago agertu dira Gipuzkoako aldun nagusia eta Amaiurrek ordezkariak. Dekretu hau adabaki bat, partxe bat baino, ez da, klase politikoaren gainean eurak agintzen dute, benetako diktadura bada, finantza oligopolioena. Uste dugu makillaje hutsa diela eta berriro ere behartxuen bizkarren gain jartzen duela Espainiar gobernuak auzia. Garitanok iragarri du Gipuzkoako foru aldundiaren aurrekontuek 1.000 euroko partida izango dutela horretan lanean ari diren elkarteekin batera etxegabetzeen aurka egiteko. PSOEk neurriak murrizgarriak direla dio.